Anes Laba Serrano, egunon, arratsaldeon, gabon, ongi? Kaixo, xue rei gorraiz, ongi, eta zu? Ni ongi, baina, eta zu ere, ez zaitut behartu nahi hemen intimitatea kontatzeran, baina, jakiteko. Aipatzen duzun ongi hori, zen moduz galtuta, ongi hori zer da? Ongi benetan, edo ongi esan beharko edo alako? Bueno, kasu honetan benetakoa zen, ongi nago, benetan. Bueno, ados, baina badakizu kontu zibili zer diozun hemen mikrofonoak behintzat irekita direnean, ze dakizunez, gaur egun, zera. Ezin da ezer esan. Oso ongi gelitu zaigu bat ere esateren hau. Bai, espontaneoa ez, baina txukun bai behintzat lortu dugu batera esatea. Bai, eta hone guztiak noski beti bezala badu justifikazioa, edo hortan saiatzen gara, ze entzule, nahi genuen gaia ona ekarri, ze adituko zenuten, aspaldi xamar, baina batez ere, azken hilabeteotan sentipena dut, sarriagotan ari garela aditzen, ezin dela, ezer esan, edo zuen baimenarekin, nik formulazio aldatu eta esanen dut ezin omen dela deus esan, ez da. Eta justo, zergatik hau gaur hemen, horri buruzkoa delako Ane Laba Kamaiozek hilabetean behin berrian argitaratzen duen bitarte ataleko saio horretan eman duen azken pieza. Are gehiago horixe du titulua, ezin da ezer esan, hori da, hitzez hitz. Eta, hasteko, Ane, bai arakatuko dugu segituan testuan, ze badakartza aipatzeko kontu mordoa, esanen dugu, baina zuk nori aditu diozu alakorik, nori aditu diozu kexaren bat edo, nor aditu duzu kexu esanez, ezin dela zer esan. Nori, ez dut adibidez zehatzik orain buruan egia esan, baina iruditzen zait, batez ere umorearen edo politikoki ez zuzena izatearen aitzakiarekin, batzuek nahi izaten dutela nahi duten guztia esan, baina umorea privilegiotik egiten denean, badakigu zer gertatzen den, eta kontua da, jende batek erabaki duela ez isiltzea, edo lehenago agian seinalatzen ez diren zenbait gauza seinalatzea, baina praktikan badakigu betikoek terrenoa nahiko libre dutela oraindik ere, Anek seinalatzen zuen moduan. Bai, hombre, eta kexu diren horiek, esaten dutenek, ezin dela deus esan, hori ere badiote, alegia badute tokiren bat, horri buruz ere kexu aritzeko. Baina baitu nik, pentsatzen baldin badut nori aditu diodan, kexa hori, izan liteke, bai, umoregileak, nik ere buruan nituen, izan litezke, egunero milioika ikusle dituen programa batean aritzen diren aurkezle zuzendari da delakoak, baina, holtza gainera igotzen diren horietaz aparte ere, izan daitezke, Eguberritako afariaren ondotik mailan dagoen osaba hori, kexu ezin da deus esan, badin eta begiratu baldin badiozu arraro ere esan duen zerbaitekin, edo izan daiteke, edozein jai giroan alako ergelen batek zerbait esan eta orduan ere aurpegi txarra bakarrik jarrita gero hori esango dizu, adibide asko, eta nahiko, inguru hurbilekoak, Eta gehien bat gizon zis heteroen artean, hori eski oso gaizkeri dira pasatzen horregatik. Askotan, diozun bezala bozgoraioa duten gizon zis heteroak dira, baina orokorrean privilegioak dituzten gorputzak. Beti, zenbat aliz esaten dugun hitzori hemen, baina behitu. Hori zen, eta entzuleak ere pentsatzen alko du nori aditu diozu kexa hori, pentsatuta, eta ia ateratzen duzun ondoriorik. Dena dela aipatu dugu, bai, hau Ane Labakaren testuaren ari gara aipatzen, eta beste puska bat irakurriko dut, jakin dezazuen pixka bat gehixeago, zer jaso zuen Labakak artikuluan, hitzez hitz. Jada ezin da ezer esan. Jada ezin omen duzu izan nahi bezain apurtzaile, nahi bezain provokatzaile, nahi bezain politikoki inkorrekto. Jada ezin da ezer esan eta ondorioz zuere autozensuraren korsean jausten zara maiz. Sara Ameden aditzerik izango ez duzun arren, zuri ere sarriegitan agertzen zaizkizu jai izorrante feministak gozamena zapuztera. Hori Labakak. Behar nuen lehen politikoki ez zuzenaren aipatu dudala uste dut, eta ez nuen gogoan Anek ere aipatzen zuela, zuzen ere. Eta Sara Ameden jai izorrante terminoa ere aipatzen du Ane Labakak, eta entzule terminoaz hausnartu ez baduzu ere, seguru inoiz izan bazara hizketan, baina desogoki ari den
delako pertsona horren kontra egin dutenetako bat, esanen zizuten Jai Izorrante edo halakorik, gustora zeuden horien giro ona zapuztu duzulako. Bai, norbaitek esaten die ezin dela hori esan, eta hoiek omen Jai Izorranteak, eta bide batez, etortuko dut nik Jai Izorrante, holaxe hitz horrekin, enuen ezagutzen terminoa orain gutxi arte, duela hilabete batzuk baizik ez nuen izan horren berri, eta kontzeptuaren, behintzat kontzeptuaren bersioa euskarazko bersioaren berri, ez? Eta, baina, dudarik balitz, Jai Izorrante edo Jai Izorratzaile, horrela ere posible baita esatea, adiera horiek, hau esan nahi dute beste zenbait erdaretan, ez? Berriaren estilo liburuaren arabera, adibidez, gaztelaniaz agoa fiestas, litzateke, frantsesez, gabat joa, eta ingelesez killjoy. Beraz, batek berbalimazuen alako zehaztapena, horri deitzen diogu Jai Izorrante, naizta Jai Izorrante feminista ipatzen duen, labakak alako gabizenarekin. Ulertuta terminoa, beraz, argi dagoela, uste dut, baina, aprobetxatuta Ane Labakak Saragmed idazle eta antropologaren hitzetatik tiraka dakarrela kontzeptua, aukera ona iruditu zaigu ona ekartzeko hain justu ere ark esandakoa. Ze berriak iazko ekainean argitaratu zuen Maite Asensiok Saragmedi eginiko elkarrizketa bat, eta Asension galdetu zion, hain zuzen ere Jai Izorrante adieraz, zer ote zen zehazki, eta hauxe erantzun zion hitzez hitz antropologoak. Nire bizipen batzuez gogoetatuz hasi zen. Gaztaroan Jai Izorrante bat izan da, uko egin nion familiaren otorduetan isili geratzeari. Etzen arazo bat ekartzea, baizik eta esatea arazo bat bazegoela. Kontua da, arazo bat seinalatzen duzunean, zu bihurtzen zarela arazo. Baina nik ez nuen figura hori asmatu. Bazuen bizi politiko bat, feministen inguruko estereotipo gisa. Feminismoa gutxiesteko. Feminista miserable hauek beti saiatzen dira guk gozatzen ditugun gauzak izorratzen. Baina gure lanak ekartzen badu jende bat tristatzea, efektu horixe bilatu behar dugu. Beharrezkoa baldin bada, justizia soziala lortzeko. Alegia, zure txantxa arrazistari barre ez egiteak tristatzen bazaitu, ez dut barrerik egingo, eta gainera hitz egin dezagun txantxa arrazista horretaz. Hemen Saragmeden hitzak Arantxa Iraola lankidearen ahotsean bide batez aipatuko dugu, eta otorduak ere aipatzen ditu, aipu honetan justo, ez da, Saragmedek. Eta hau ez dakit esana dagoen, baina gora Jai Izorrante, antiarrazistak, feministak horiek guztiak bago. Hori esan daiteke, eta esanen du behar adina aldiz. Eta, artikulura itzulita, edo, auzionetara itzulita, isten joateko, nik azpimarratu nahiko nuke, kasualitatez, jada ezin dela ezer esan, eta antzeko gauzak esaten dituztenen generoan, azalaren kolorean, jatorrian, klasean, adinean, fijatzen bagara, seguruenik askotan antzekotasunak ikusiko ditugula. Eta nik esanen dut hemen, autokritika egin nahian edo, animatuko du jendean nirekin ere Jai Izorrante gisa jokatzera, ze segurazkin nik ere nire privilegiotatik eta esanen nituen, baina erreparatu diezaiogun nor den ontaz kexu dena normalean, hori ere bai, eta hartara animatzen zaituzte zuek ere entzuleak aztertzera nor den, horretaz kexu dena, eta zehazki zein ideia mota esan ondotik ari den kexuka, ze izanen du ikustekoa. Eta, ongiru etzen mazaizuan, bukaerarekin bukatuko dugu, alegia, Ane Labakaren testuaren bukaera horrekin, azken paragraforekin, ze, gainera gogorarazpen bat da. Aurrera. Zure adierazpen askatasunak askatasun izateari uzten dio, beste norbaiti aske bizitzea, maitatzea, sentitzea, eta are, izatea ukatzen dion momentuan bertan. Jada ezin da ezer esan, zuretzat dena libre balitz, beste batzuk ez liratekeelako libre. Ez direlako libre. Berria FM. Berriako podcast feminista. Berria FM. Nik pentsatu dut kasu hontan soilik hitz gakoak emanez ere egin litekela alako sarrera bat solasaldirako, murgeltzeko apurka, alegia, ikerketetan eta artikuluetan eta zehaztu ohi diren keywords delako hoiekin.
Eta egiazki hemen ditugunekin, gainera, ez ditut asmatu, hemen ditugu esku artean, euskaratuak hori bai, baina hauek dira. Violentzia sexuala, diskursoak, kultur memoria, edabideak, intertestualtasuna, aski pista horrekin, ez dakit, zer diozuzuk, Samara, aski pista horrekin murgiltzen hasteko balioko digu. Kaixo, nahiko hitz konplexuak izan daitezke, ez da, horrela podcast baterako, baina, saiatuko gara pixkanaka, desgranatzen edo. Izan ere, asgaitezen zurian beltz izketan, Samara Belte, gizarte, politika eta kultura doktore, EHUko ikusentzunezko komunikazioko irakasle, nor ikerketa taldeko kide, kazetari eta idazle. Ongi etorri orain bai berria efemera, zemu zaude? Ondo. Ondo. Ondo, ez? Hori da, esan daiteke. Oso ongi, Samara. Ongi etorri. Orain azalduko dugu zergatik zaitugun gaur hemen, baina barkatuko didazu, baina galdetzeko beharra sentitzen dut. Zu sentitu zara inoiz jai zorrante feminista? Sentitu naiz, bai, eta disfrutatu dut, gainera. Nik uste, nik nahiko goiz uko eginion jende guztiarentzat atsegina izateko obligazio horri, eta lehortasuna pixkat aldarrikatzen dut baita ere, ez? Beti mundu guztiarekin superalai dagoen jende horrek, ni pixkat kezka sortzen dit, eta nik uste, hori. Batzuetan, pixkat hotz izateko eskubide hori ere aldarrikatu behar dela, nahiz eta gero jendak esan joetzera batera jatorra edo ze lehorra zeren, ez da? Bai, eta egoera horietan, egoera horietatik dator neurri handi batean, ez da? Zehazki daukat gogoan jai bat, hain juisture jai bat, nire herriko talde batek horrela eman zuen jai, kontzertu oso berezi bat, urte asko jo gabe, eta bar, horrelako antro batean, Alboko herrian, eta goratzen naiz bestena tokitik mikroa zeukanak esan zuela. Hemen gaur heteroek lasaiotia zeka hau. Esan behar da hori, esan behar da. Hau, duela 15 urteko kontua izango da, oraindikan, gai hauek behar bada denok ezken euskan hain landuta eta bar, baina gogoan gelditu zait, seguro nago antzeuden beste askori ere bai, eta gaur egun gure buruari galdetzen diogula, nola ez genuen momentu bertan ekipo guztia itzali eta jai hori bertan bera utzi. Batzutan ere ez delako erraza edo lanketa batzuk egin behar izan ditugulako ere ez, eta gaur egun ikusten ditugun gauza batzuk agian bere garaian ez gintuen hain argi. Hori da, bai. Bai, eta segurenik, inorketziola bere urari planteatu ez, zure jaia eta zure gozamena zertan oinarritzen den, eta gozamen horrekin benetan dene gozatzen ote duten, ez? Noski. Tira, kontuak kontu gaur beste zerbaitengati gonbidatu zaitugu, Samara, beste gai bati buruz hitz egiteko, eta entzulei esplikatu beharko diogu zein den gai hori, eta zergatik zaitugun gaur hemen, eta horretarako alabeharrez errebobinatzea komeni. Noraino, 2016ko uztailaren 7. 5 gizon atxilo San Ferminetan 19 urteko andre bati erasotzea egotzita. Guardia Zibila da bortxaketagatik Iruñan atxilotu dituztenetako bat. Espetxean sartu dituzte Iruñeko bortxaketagatik atxilotutako 5. San Ferminetako bortxaketan genero indarkeria gisa epaituko dute. 5 gizon atxilo Guardia Zibila da Espetxean sartu dituzte Iruñeko bortxaketagatik atxilotutako 4 sexu abusu bat egotzi diete. San Ferminetako bortxaketagatik 23 urte eskatu ditu fiskalak. San Ferminetako bortxaketari buruzko epaiketa ateak itxita. Biktimaren baietza basutela deklaratu dute akusatuek. Nola eman zuen, ez. Sexu abusu bat 23 urte eskatu ditu fiskalak. Ateak itxita. Nola eman zuen, Akusazioek frogatutzat jo dute 5 gizonek emakumea bortxatu zutela. Defentsak ukatu egin du sexu harremanak bortxaz izan zirela. Ostegunean emanen dute Iruñeko talde bortxaketaren auziko epaia. Ez da abusua, bortxaketa da. Benetako justizia eske. Marea beltza, aldarri morea. Baina non dago justizia? Ez da abusua, bortxaketa da. Benetako justizia eske. Marea beltza, aldarri morea. Baina non dago justizia? Iruñan erasotutako emakumearen datuak agerian utzi ditu auzitegiaren agiri batek. Salaketa jarri du Iruñeko erasoaren biktimak intimitatea urratzeagatik. Iruñeko erasotzaileak aske. Ez gaituzte izilaraziko. Ez gaituzte izilaraziko.
Sanferminetakoa abusua izan zela berretsi du auzitegi nagusiak. Samara Belte, Sanferminetako bortxaketa ez da salbuespeneko kasu bat. Bai, 2016ko Sanferminetako talde bortxaketa izanen dugu hizpide gaurkoan, hemen Iruñean, baina asko zabalago gure gizartean mugarri bat ezarri zuen sexu indarkeria kasu ezaguna. Eta haren inguruan azken urteetan berrian atera diren titularretako batzuk aditu berri ditugu, eta hortxe amaieran zure adierazpen bat ere aditu dugu. Samara, Sanferminetako bortxaketa ez da salbuespenezko kasu bat. Esaten zenuen, denok gutxi asko irakurrita entzun ditugu titular hauek edo antzekoak azken urteetan, baina zuretzat bereziki ezagunak izanen dira, gertutik jarraitu diozulako kasuari, ez zorrotz begiratu diozulako, ezta? Bai, nik planteatzen dut, begira da kasu zehatzetik, nolabait, eta bere zirkustantzietatik apartatzea, eta ikustea fenomeno kultural eta komunikatibo bezala, ez? Nola hitz egiten dugu gertatu zen horri buruz, eta nola hitz egiten dugu gertatzen diren gauzei buruz, ez? Eta pixkat hor jarriz begira da, segurueniko hartuko gara, etengabe errepikatzen ditugula hitz egiteko moduak, bortxaketei buruz ari geranean, violentzia matxistari buruz ari geranean, eta horiek identifikatuz, sortu ezakegula horrelako ari bat edo, ez? Eta ikerlari eta kazetari gisa aurretik ere jorratua zenuen auzia, baina oraingoan begia da analitikoago batetik landu duzu, eta talde bortxaketaren arira sortu ziren diskurtso sozial, mediatiko eta juridikoak aztertu dituzu zehazki, eta horretarako auzionetan gako izan ziren 4 garai ezberdinetako 110 kazetaritza testu ikertu dituzu, baita testu juridikoak ere, ezta, zeintzuk zehazki? Bai, hau pixkat akademian beti oinarritu behar da, ez? Modu pixka sistematizatuago baten, kazetaritzan egin daiteke saiakera antzekoago gauza bat, ez? Abiatu zure intuizio batetik eta ikusi non egiaztatzen den, non ez? Baina akademiak eskatzen du, hori ez, metodo zientifikoago bat edo, eta orduan, ondo argumentatu behar da, zergatik aukeratzen dituzun, aztertzen dituzun pieza horiek, eta nire kasuan, nik aukeratu nitun, kasu honek, izan zitun piko informatiboak, argi eta garbi ez, bere garapenarekin batera, momentu batzuetan komunikabidek askoz gehiago informatzen zuten horri buruz, eta beste batzuetan, ia bat ere ez. Eta orduan, lehenbiziko salaketa horretan, epaiketan, gero epaia iritsi zenean, baita ere, horregontzen piko informatibo oso handi bat, hau bat dator momentu horretan gertatzen diren mobilizazio sozialekin, esan nahi mobilizazio sozialek ere berraktibatzen dute gaiari buruzko eztabaida soziala esango dugu, ez da berriz hitz egiten hasten gera horri buruz. Eta orduan hor sortzen da material pila bat, gelditzen dana hemeroteketan gerorako aztertzeko dana arrobi bat, ezta? Baitut, ez dugu esan, baina ikerketaren artikuluaren izenburua hauxe da, ingelesez idatzirik, baina ona euskarazko izenburua dakargu, sexu indarkeriaren memoria soziala, honela euskaratu dugu bigarren partea, bat ukitzen baduzu guztiak ukitu gaituzu. Eta hortxe tituluan jada hitzgako bat ere irakur dezakegu, besteak beste bat memoria, ezta? Eta memoria kolektiboa izan baituzu aztergai lan honetan, eta artikuluan nabarmendu duzunez gainera, Samara, memoria kolektiboari loturiko ikerketak, sarri izan dira, tankera bateko gertakari erreparatu dietenak, ezta urteetan diozun bezala, erreparatu zaie adibidez, herritar kopuru handi bati eragen dieten gertakari edo fenomeno prozesuei, bereziki luzaroan eragin duten horiei, eta sufritu dituzten gertakari traumatikoiei. Hala nola, gerrei, genozidioei, gatazka armatuei. Eta zuk zer horrek diozu, kaso gai sozialei etzaiela hainbeste erreparatu. Hori horregatik zergatikote den susmorik bai, edo, gainera ez bakarrik ikerketez, ez? Memoria aipatu, memoria kolektiboa, eta askotan bestelako gaiak etortzen zaizkigu guri matxismoa baino errazago burura, ezta? Bai, memoria kolektiboa da
talde bati batasuna ematen dion narratiba bat azkenean, ez da? Gure memoria, aukeratzen duguna, gure memoria kolektibo, narrazio bat bezala denon artean osatzen duguna, ez? Funtsian dator erantzutera, nortzu gara, nondi gatoz, zeintzuk dira gure esperientziak markatu gaituztenak, eta ondorioz, nolakoa da gaur egun gure izaera. Orduan, talde identidadearekin oso lotutako mekanismo bat da, ez? Eta da mekanismo erabat kulturala, erabat narratiboa, ze gure buruari kontatzen diogun histori bada, egia izan daitekena edo ez, askotan, ez? Nazioen memoria kolektiboak, narrazio erabat arbitrarioen gainean oinarrituta daude, ez da? Zer gertatzen da, memoria kolektiboak identitate bat osatzen duen momentuan, identitate kolektibo horri edo talde horri, nortasun horri, legitimidade bat aitortzen dio, ez? Da modu bat esateko guk hau sufritu dugu, edo guk hau egin dugu, edo guk aurre egin genion ez dakit zeri, ez da? Eta hor dago epika hori askotan nazioetan eta ematen dena, ez? Nazio guztiek daukate beraien narrazio epiko bat. Claro, ondorioz, gai politikoetan oso garbi ikusten dugu hori nola gauzatzen den, ezta? Eta asko aztertu izan da. Zer gertatzen da, gai sozialak deitzen diegun horietan, ezta? Adibidez, indarkeria matxistan. Ez dago, edo orain arte oso gutxi aldarrikatu da, badagola memoria kolektibo bat osatzen duna, baita ere identitate kolektibo bat, kasu honetan ez, esango dugu emakumeen identitate kolektibo bat, edo identitate kolektibo feminista bat. Horrek lagunduko liguke, horren kontzientzia hartzeak lagunduko liguke prozesu berdin-berdina egiten, nazioek egiten duten prozesu berdin hori aldarrikatu nola gatozen iragan batetik zeinetan violentzia pila bat sufritu dugun, hor dago trauma pila bat, baina hor daude baita ere horri aurre egiteko estrategia pila bat, ezta? Eta guzti horiek barneratu ditugu eta horrek ahalbidetzen digu bat, eraso bat gertatzen denean mobilizazio artikulatzea, ez da kasualidadea, denok modu antzekoan erantzutea, haserre berdinarekin, amorru berdinarekin, eta gaina termino antzekoetan, ez? Hau ez da, kasu bakoitzean utxetik sortzen dugun zerbait. Hori da ezagutza bat pilatzen joan dena ibilbide horren ondorioz, ez da? Eta gainera, lagunduko liguke legitimatzen ibilbide hori, ez da? Eta sujeto kolektibo hori. Horregatikan, artikuluan saiatzen naiz demostratzen nola mekanismo askotan diskursiboek, simbolikoek arilkatzen duten edo artikulatzen duten memoria hori eta ondorioz identitate kolektibo hori. Aipatu duzu ez dela kasualitatea kasu baten ondoren mobilizazioak sortzea eta memoriak horretan duen garrantzia. Eta hain zuzen ere, lehen aipatu dugu San Ferminetako kasu hau aurretik aztertua zenuela, hain zuzen ere nik sinesten dizut libururako, eta entzun izan dizugu, bai orduko hartan, bai oraingo lan honetan, galdera berberak bultzatu zintuela ikerketan murgiltzera, eta egia esan oso ona irutu zaigu eta oso potoloa ere bai, eta zera da, zer bultzatzen gaituen kasu jakin batzuetan bereziki mobilizatzera, ez? Aipatzen zenuen orain mobilizatzearen kontua, zer bihurtzen dituen kasu batzuk mugarri, kontzientzia edo memoria kolektiboa eraikitzerakoan. Eta ez dugu eskatuko galderari erantzutea zehazki bere horretan, baina bai jakin nahiko genuke ea lortu duzun korapio hori askatzea aurkitu duzun erantzuna. Segurenik ez da egongo erantzun bakar bat, baina nik bai pentsatzen dut badaudela berriz memoria horri helduta, ez? Gure oroitzapenen ibilbide luze horretan badaude bereziki simbolikoak bihurtzen diren gertakari batzuk. Eta hau mundu guztiak egiten du, esan eta kolektibitate guztiek dauzkate, ez? Pentsatu ezagun beste eremu batean, ez? Zeintzuk dira Euskal Gatazkaren epikaren mugarriak, segituan etorriko zaizkigu burura, ez? Urte batzuk, gertakari batzuk, izen batzuk, segurunik izenak gizonezkoak izango dira, gainera, ez? Memoria kolektibo ofizialek orokorrean gizonezko izenak dauzkate, hori da beste arazo bat, ez? Eta orduan, esango dugu, ibilbide memoristiko feminista honetan, zeinetan violentzia matxistak hainbesteko oinarria markatu duen, ez? Denon esperientzia kolektibo bat delako, neurri batean. Osea, ez dena nik esperimentatu duan gauza zehatzau edo zuk esperimentatu zuen gauza zehatzau, bezik eta denok interpelatu gaitu. Badaude, gertakari batzuk nolabait bihurtzen direnak, mugarri, ez? Beraien botere simbolikoagatik. Askotan, pentsatzen dut izan daitezkela, hau hipotesi bada, baina izan daitezke, justu ere, gorpuzten dutelako violentzia matxistaren poliedrikotasun guzti hori, ez? Eta kasu hau da horietako bat, dago violentzia fisikoa, baina gero dago violentzia simboliko pila bat, mediatikoa, juridikoa, ez? Eta hori dena esperimentatu genuen eta berraktibatu zen, eta orduan,
nik uste honeko oso garbi erakusten digula, ba hori ez, zenbateraino dauden elkarrekin korapilatuta esfera guzti horiek. Talde bortxaketara itzulita, legia 2016ko uztailaren 7ko Iruñeko talde bortxaketa ontara itzulita, erasoaren beraren larritasuna ezin ukatuzkoa da, oso nabarmena, eta eragin zuen minaren larritasuna, amorrazioarenak kezkaren tamaina ere neurria, hori ere ezin ukatuzkoa da, ezta? Baina, baita ere, aipatzen ari garen neurri berean gizartearen erantzuna ere izan zen aurrez ikusi gabekoa nolabait mugarri bat diogun bezala eta iruditeria kolektiboan gelitzen zen den horietakoa zalantzarik gabe. Batik bat izan zen, eta hori mediatikotasuna aipatu duzu, batik bat izan zen erasoa gertatu eta erasoaren berri izan eta berehala eta alako neurri izugarri batean egin zen diskurso kantitateagatik, ezta? Diskurso horiek gainera berehalako horiek ez zuten lortu kasik ziztuan herritarrak batera edo bestera kokatzean nonbait, ez? Izan zen hasieratik edo biktimaren alde edo orduan soilik atxilotuak ziren horien alde berehalakoa izan zen. Bai, hau gertatzen da dimensio guztietan, eraso matxista basalatzen denean, pentsatu dezakegu ere esfera pribatuenean, ez? Mentxe bertan elkarte baten gertatzen dela, edo kuadrilla baten, edo ez? Salatzen den momentuan beti daude bi erreakzio, gutxienez. Edo, erreakzio zuzenena izan hori da, itxoin, baino zer gertatu da benetan, kontatu idazu ondo, eta hirugarrenek nolabait posizio hartzeko lehenbizi jakin nahi dute, zeintzuk diren gertakari horren isetasunak eta zirkunstantziak, beraiek erabakitzeko erasoa izan den edo, eta horren arabera gertatzen da posizionamentua. Zorionez, jako herrila guztietan dagoenez gutxienez feminista bat, pentsatu nahi dugu beti dagoela kontra postura bat esaten duna, eraso bat salatu baldin bada, eraso bat da, eta ez naiz hasiko kuestionatzen, ez? Gertatuen edo ez, baina esan nahi etena da, salaketa bat gertatzen denean, beti daude bi erreakzio edo bi irakurketa kontra jarri, ez? Narratiba patriarkal bat saiatuko dena gertatutakoa zirkunstantzia partikular horietan esplikatzen, eta narratiba feminista bat esango duna, violentzia matxista leku guztietan dago, normalena da, edo arruntena da, horrela izana, eta gertatu izana, eta gainera sinisten dut zenik ere bizi izan dut, ez da? Orduan badago horrelako, elkartasunezko harreman bat. Kasu honetan zer gertatu zen, komunikabideak hasieratik oso gainean zeudenez, hau amplifikatu zen, maila izugarrietara, ez da? Gainera, uztailaren 6 izan, da komunikabideak bestelare hemen zeuden ja, ez? Oso adi, zegon aldez aurretiko diskurso bat, San Fermina kokatzen zituena, edo markatzen zituena, horrela, bortxaketa gertatzeko espazio, prolifiko bezala edo. Eta orduan, hori berraktibatzen da, guzti hortatik elikatzen da, ezta? Eta Liberian noski dago mobilizazio sozial oso potente hori, esan lehenbiziko kontzentra horiek izugarriak izan ziren, ez bakarrik kasu honengatik, esan urte hartan, esango nuke 11 atxilotu egon zirela violentzia matxistagatik. Eta, berehalakoan hasi ziren edabideak, informazioa ematen, bai, eta zuk aipatu duzunez, aztertu dituzu edabideek bortxaketaren biharamunetik beretik argitaratutako testu mordoa. Eta entresakatu genitzake zer horrek ere bildu dituzun notizia puska horietako batzuk, eta egia esan da horietako guztietan ezpada horietako askotan ikusiko genuke joera bat. Argiki identifikatua gainera hasieratik. Eta da, edabideek salbuespenezko ekintza edo gertakari baten gisara deskribatzen zutela talde bortxaketa ura. Nola egin zuten? Kasu zehatz horretan, agertu ziren hainbat artikulo, alde batetikan, nabarmenduz implikatuta zeuden pertsonen portaera zehatzak, hau egin zuten, beste egin zuten, gaua zen, bakarrik zebilen, ez? Berrizta errepikatuz, topiko batzuk aspalditik ikasita dauzkagunak, eta gainera berraktibatzen dutenak abisu hori ez, zer ez duzu egin behar, bortxaketa bat sufritzeko. Guzti hori badazpara zerrendatzen eta berraktibatzen edo berresplizitatzen zen, ezta? Eta gero baita ere identifikatu nituen, edo topatu nituen, iritzi horrietan eta editorialetan baita ere ez, askotariko posizionamendu oso garbiak, ez? Artikuloren bat
izenburua zeukana gizon guztiak ez gera bortxatzaileak. Bai, notolmen ordutik ja, bueno, bazen. Bai, erabat, eta orduan, karo, guzti honek zer dakar, azkenean gertatzen ari denaren ardura, dena, gizartearen antolaketatik bertatik datorren arazo bat, gure gandik urruntzea, ez, esatea gu ez gara hoiek beti bestera batera portatzen dira, eta horrela, autokuestionamentu hori, ez da egin behar, ez da. Beitu berehala sartuko gara horretan, ez, ikusiko dugu nola erretratatu ziren, erasotzaileak, baina esan duzunarekin lotuta, salbuespenezkoa delako, ideia hori nabarmentzeko zioten, bai, ze zirkustantziatan gertatu zen erosoa, ez da, ze ordutan, ze kokapenetan, eta horrekin, zuk jaso duzu artikuluan Tania Brandariz Portelaren aipu bat, euskaratua ekarri dut, igual ikuazu inen dugu, hemen aipamena. Audio Brandariz Portelak, bortxaketaren inguruko errelato patriarkala honen inguruan dago eraikia. Emakumeek baldin eta patriarkatuarentzat jokabide egokiak direnak eduki izan balituzte saiestu zitzaketen violentzia sexuala. Adibidez, haiei ez dagozkien espazioak okupatu ez balituzte eragoz zitzateken. Alegia, adibidez, espazio publikoa saiestearekin, ebitatuko lukete erasoa. Ez, horren ingurukoa da, egiten du hausnarketa Brandarizek hori delako bortxaketaren errelato patriarkala, ebitatu liteken zerbait bezala irudikatzea. Claro, narratiba patriarkalak gizartea orokorrean eta haren barruan, ez? Espazio publikoa eraikitzen du orokorrean ondo funtzionatzen duen sistema bat bezala edo hori nahi digute saldu, ezta? Eta bakarrik bidetik urruntzen baldin bazara gertatu altzaizkizu nolabait gauza txarrak edo. Claro, ez diguna esaten da violentziak nolabait markatzen digula bide hori, ez? Violentzia eta haren mehatxua da jaik txikitatik ikasita daukagun hori ez ateratzeko bide horretatik, bide hori gero eta murritzagoa da emakumeontzat eta bestelako gorputz disidententzat, ezta? Orduan, narratiba hori nolabait puskatu behar da, ez da sistema bat ondo funtzionatzen duna mundu guztiak bere rola ondo betetzen duen bitartean, baizik eta da sistema bat zati erraldoi baten zapalketan oinarrituta dagoena eta horri esker funtzionatzen du. Eta aipatu duzu olakoetan ze ahalegina egiten den nabarmentzeko norbanako jakin batzuek egin dutela olako ekintza bat, ez? Oso ohikoa da olako sexu indarkeria edo indarkeria matxista kasu larriak daudenean erasotzaileak munstro gisa irudikatzea eta askotan esaten da eroak direla edo gaixoak edo esan bezala piztiak, munstroak. Kasu honetan, izendatzeko modutik hasita gainera, ze talde erasotzaileari manada, hau da, saldo deitzeak ere ezote dakarren ustezko piztisen hori nabarmentzea. Bai, erabiltzen diren metaforek eta erabiltzen den lengoaiak orokorrean asko esaten digu, ez? Gure egitura kulturalei buruz. Eta topiko oso errepikatu bada, hori, ez? Monstruoaren metafora erabiltzea erasotzailei buruz hitz egiteko. Horrek alde batetik desidentifikazio bat dakar, ze noski baldin badira nolabait gizartetik at dauden pertsonak, ez? Dena delakoagatik. Orduan gu gizarte zibilizatuak ez daukagu hortan ardurarik nolabait, ez? Hori da bere ondorio, lehenbiziko ondorioa nolabait. Eta, bere garaian adibidez, berrian oso kontzientek erabaki genuen, ez? Metafora hori ez erabiltzea, piztia saldoarena, horrek berraktibatzen dulako. Askotan erabiltzen dugun eguneroko hizkuntza horretan ez gara konturatzen zenbateraino dagon karga kultural edo historiko hori, ez da? Badago topiko hori, lotzen dena ere beste estereotipo batekin, dela emakume manipulatzailearena, ez? Pasibotasunarena ere bai, ez da? Bai, horrek gero dauka beste buelta bat, eta da biktima perfektua izateko zenbateraino izan behar duzun txikia, ahula eta pasiboa. Baina hortaz aparte, horrein beste aldea, ez, badago azineman eta ere askotan ikasten da, ez? Fen fatal, emakume manipulatzailea, sexua erabiltzen duena gizona manipulatzeko, eta normalean gizona ateratzen da personaje onbera bat bezala, inusientea, ez daukainolako maliziarik, ez da? Malizia daukatenak beti gu omen gara. Hori da ikasi duguna, nolabait, gure motxila kulturalaren parte den estereotipo horiek, ez? Claro, guk esaten dugunean manada bat, edo animalia saldo bat,
hainbat konotazio dauzka. Noski dauka beldurraren konotazioa baita ere, ze animalia saldoek beldurra ematen dute. Baina konparatzen ditugunean, bortxatzaile batzuk edo gizartean erabat integratuta zauden gizon batzuk eta beren botere erabili zutenak beste pertsona bati eraso egiteko, animalia batzuekin konparatzen ditugunean, berraktibatzen ari gara baita ere gizonen berezko sinpletasunaren, ezin kontrolatuaren, ez? Animalia topiko hori. senaren hori, ez Hori da, hori da. kontrolatu ezin dutena. Hori da. Eta orduan, horreko dauka ere, oinarri justifikatzaile bat ezela, esaten duna, eskean horrela dira, ez? Ezin dute beraien bura kontrolatu, instintu animaliz jokatzen dute, ez da? Ondorioz, noren ardura da hori saiestea manipulatzeko gai den horrena, ez da, bestearena. Orduan, bada egitura berriz justifikatzaile eta kulpabilizatzaile bat emakumearekiko, eta hori dena ez da verbalizatu behar, ez da adierazi behar, batzutan nahikoa da horrelako metafora bat erabiltzearekin, ez? Animaliak, eta berreaktibatzen da ezagutza guzti hori. Eta kasu honetan oso ongi funtzionatu zuen, ez, terminoak? Bai, eta gainera, beste konotazio guzti horiek ere zeuzkalako, ez da, eta gero zen oso bisuala, ez, eta orduan ematen zion ere komunikabidek asko esplotatu zuten ikusgarritasun hori, eta, Naiztak ero horri, zorionez, garaipatuko ditugu guzta, lelo asko sortu ziren, gero erantzunean, eta bat gogoan dut bazela, euskarara ekarrita, aizpa gau gara zure saldoa, edo, behintzat, buelta eman, bazegoen ez dia sortua, eman dize egun buelta, eta behintzat beste gauza bat transmititzeko, hori ere izan zen. Bai, zain zuzen ere Daviden erantzunaz ari garela, esaten ari gara mezu asko zabaldu zirela egun hoietan, baina oso nabarmena izan zen nola zurrunbilo horren erdian feminismoak, mugimendu feministak lortu zuen bere markoa txertatzea eta zarata horren artean bere termino batzuk nabarmentzea. Hori ere esanguratsua izan zen, ez? Bai, era bat, nik uste hori dela garai hortatik erreskatatu behar duguna, ez? Nagusiki etzen erresa izan, esan kontuak ja dimensio batzuk hartuta zeuzkan mugimendu feminista etzegona bat ere ohituta, eta ondorioz egokitu behar izan zen dinamika sozial batzuetara ordura arte normalean ez zirenak bereak, ez? Manifestazio erraldoia, komunikabide oso, ez dakite, mainstream edo, ez? Korronte nagusikoetan defendatu behar izan zuen bere postura, eta hori ez da beti erresa, ze hor, ez dezu bakarrikan argumentatu behar parean daukazun horrenekin, ez? Askotan izan daitekela norbait ez duna kuestionatu motxila kultural guzti hori, bezik eta, hori, ez? Ezagutza historiko guzti horren kontra ibili behar dezu, eta azkenean pedagogiarik eta bat egin askotan, ez? Eta oso espazio arrotzetan batzuetan, Hori da, eta gainera mobilizatzen ziren pertsona guztiek ez zutela egiten arrazoi berdinengatik, hori da bestea, ez? Zu gero manifestazioa eta juten zinen, eta pankartan lelo bat zegoen, kasu honetan, ez da abusua erasoa da, baina gero jendeari galdetzen zenion, eta antze duen pertsonak zauden denetari, batzuk, hori, besterik gabe, espetxe urte gehiago nahi zituztelako, eta ez buelta bat gehiago ematen ziolako, nola izendatu zuten gertatutakoa. Bai, eta ziren beste batzuk izanen ziren, persona horiei mustro deitzen zirenetako batzuk, ez da, bildu zituen, hainbat arrazoirengatik, behintzat bai, amorrazioz edo minez bildu, baina, nor bere memoriarekin, bere ideak eraiki da, ez da. Hori da, akatsa litzateke ere asumitzea, mobilizazio sozial horietan mundu guztia erabat bat datorrela. Noski. Hala ere, irudipena da, erantzun diskurtsibo horrek, mugimendu feministan, gizartean eta komunikabidetan zabaldu ziren mezu ugariek, bultzatu zutela alako eztabaida edo negoziazio bat, sexu indarkeriaren bueltako terminoen eta esanahien inguruan, ez da? Zenbait gauza eztabaida publikoan zeuden, egunero, abusua izan ote zen, edo erasoa, edo bortxaketa adibidez, definizioak zehaztu behar ziren. Behar bada, normalean gizartean motelago egiten diren prozesu teoriko edo eztabaida batzuk bizkortu egin ziren, ala beharrez? Bai, hori, komunikazioaren mundura ekarrita edo pixkate hizkuntza aztertzen dugun ontzat, hori oso interesantea da gainera, nola pertsona askok lehenbiziko aldiz deskubritu zuten edo hartu ziren, adibidez, zigor kodean, behintzat hemen hegoaldean,
bazegoela bortxaketari deitzeko bi moduz daudela, ezta? Abusua eta erasoa. Eta zeintzen bien arteko desberdintasuna, bantzadanez, erasoan mediatzen zuela violentzia fisikoak edo intimidazioak, eta abusuak bazeukan horlako definizio nahiko aldrebes bat, zeinetan posible baitzen, antzadanez, bortxaketa bat egitea, intimidaziorik edo violentziari gabe, klaro. Guzti honek ikuspegi feminista batetik ez daukainolako zentzurik, ze eraso batean botere harreman bat atzetik dagoenean beti dago violentzia motaren bat, ezta? Naiz eta ez izan hartuko zaitut eskuarekin eta gertatu, ez? Eske hori dena ez da behar, ezta? Horrek mediatzeko. Orduan, jende asko lehenbiziko aldiz konturatu zen hortaz, eta horrek, bai, nik uste eragin zuela hausnarketa kolektibo bat, normalean baino sakonagoa, eta gero gainera ondorio oso argiak izan zituna, ez? Oso materialak, ze hori gero kristalizatu zen edo gorpuztu zen lege berri hartan. Aipatu dugu, lehenago sartu naiz esatera leloak sortu zirela, bata zen geu gara zure saldoa, baina beste bat oso nabarmena eta intzuzen ere zuk ekarri zenuena 2019an argitaratutako liburu hortara, nik sinisten dizut, hori ere bada beste esaldi bat, halako ikur edo simboloek Samara ze eragin izan dute gerora ere iruditeria kolektiboetan eta gizartean. Niretzat bihurtzen dira, lehen esan dudan identitate kolektibo horri eta memoria kolektibo horri eusten dioten simbolo bihurtzen dira baita ere. Ze gaur egun bortxaketa bat gertatzen denean eta ateratzen geranean nik sinesten dizut oihukatzera, neurri batean berriz gogoratzen ari gara ordukoaz. Eta horrela ez dugu azten, ikasten dugu eta gure burua reafirmatzen dugu baita ere. Eta azken urteetan sortu dira nik sinesten dizut horren antzeko beste esaldi batzuk, ez bakarrik hemen, baita nazioartean ere, adibidez, hau pixka bat lehenagokoa da, baina hor dugu mitu, edo orain dela gutxiago seakabo zabaldu zen Espainian, eta berriki Giselle Pelikoten auziarekin lotuta lotxabando zaldatu behar dela dioena. Ez da kasualitatea izanen alako leloak garai bertsuan zabaltzea, ez? Ez dut uste, nik uste badagola, nolabait gertakari hauetako bakoitzak, esan dut ez, ikasketa prozesu bada baita ere, eta ezagutza hori ez da alperri galtzen. Egon gaitezke mobilizatuago edo desmobilizatuago garaiaren arabera, baina hor dago esperimentatu duguna, eta gogoratzen baldin magara, eta interpelatuak sentitzen baldin magara, hori dena, elkar elikatzera doa nolabait ez. Eta, beste gauza bat, horrek gero ze ekintza zehatzen forma hartzen duen, ez? Batzutan galditu daiteke lelo batzuetan, eta, listo, hor dago, ez? Simbolikoki adierazten dugu, denok bat garela, denok esperientzia antzekoa daukagula, denok sinesten dugula, eta denok, sentitzen dugula morru berdina. Baina seguruenik, lehen antzeko keinua gertatzen zirenean, karo, hemen mediatikotasunak ere asko eragiten du, ezta? Baina, erreakzioa desberdina izango zen nolabait. Ez da lehen ez zirela gertatzen horrelako gauzak eta etzela modu horretan erantzuten. Baizik eta orain beste dimensio bat ematen zaiela injustura aitortu zaiolako jende askori axola zaion arazo baten dimensioa. Eta hortan dago nik uste desberdintasun nagusienetako bat. Sanferminetara itzulita, aipatu dugu noski diskurso batzuk, alegia mugimendu feministak bultzatutako diskurso batzuk txertatzea, etzela erreza izan, jasotzen duzu zuk zeuk ikerketan, bereziki epaiketaren bitartean, saiakera asko izan zirelako, mugimendu feministaren diskursoak distorsionatzeko, zalantzan jartzeko, zarata handia zegoen funtsean. Baina, artikuluan diozunez, horrek ere izan zuen alako erregai funtzio bat nolabait, feministak are gehiago mobilizatzera bultzatu zituelako neurri batean. Zer erakusten du mugimendu feministaren erantzun horrek, Samara, zure ustez? Ez dakit zehazki honi buruz ari zaren, baina kasu honek bai erakutsi zigun, adibidez, kontu zibili behar dugula ere, batzutan feminismoaren aldarrikapenak, edo mugimendu feministaren izenen egiten diren aldarrikapen batzuk, oso errex, nola da, erabili daitezkelako eremu konservadoreagoetatik edo establezituagoetatik eta botere egunetatik, edukiz usteko, bakarrik mantentzeko nolabait beraien balio simbolikoa, baina gero beste kontestu batean jartzeko, ezta?
eta horren adibide oso garbi bat izan zen, garai hontan ez zehazki honi lotuta, baina garai bertsuan, ez dakit goratzen zeraten, egon zen ere mahai gainean bizi osoko espetxe zigorra berriz indarrean jartzeko eztabaida hori, ezta? Eta orduan, olako momentuetan ez da kasualidadea, batean, alderdi eskuindarretatik, edo ez, sortzea horlako diskurso batzuk esan ez bezala bira, euskagu izartean monstro hauek, ezin ditugunak konpondu, ez, ezin ditugu berriz txertatu, gizartetik erabat dauden, nolabait, ez, horrela eraikitzen dut erasotzailearen irudia, eta ondorioz apartatu behar ditut, ez, eta beste eskuan eskaintzen dizu nolabait horri irten bidea. Hemen daukat bizi osoko espetxe zigorra, eta horrela arazo zehatz hauek apartatuko ditugu, ezta? Eta orduan oso erraza da gainera momentu horretan haserretik eta tripetatik eta protestan ari zerenean nolabait hori erostea, ez? Eta claro, hemen daukat arazo bat, hemen daukat irten bidea, erosiko dut, ezta? Orduan horra oso kontu zibili behar da. Ze, bada azkenean beste marko bat jartzea, eduki antzekoei, ezta? Eta feminismoaren erantzunaz ari garela, esan beharra dago ezer ez zela hutsetik sortu. Aipatu dugu mugimendu feministaren ahalmena diskurtso batzuk mahai gainean jartzeko, eta kontua da, Iruñaren kasuan, erantzuteko orduan erakutsitako gaitasunari dagokionez, aurrekariek ere garrantzia dutela, ez? Alegia, memoria kolektiboa izpide dugunez gero, Iruñak izanak ditu beste hainbat kasu memoria horri ekarpena egin diotenak, eta agian nagorela fasena datorkiguna burura lehenik. Bai, noski horre badago memoria bat, gainera oso berria, ez, urte gutxi pasa ziren, eta hori ez da gutxi etxi behar, horrek berreaktibatzen du berehala oroitzapen bat, interpelatzen du jende pila bat, ez da? Eta kointziditzen du gainera, San Ferminetan propio egintzen lanketa batekin, ez dena gutxi etxi behar ere, ez San Ferminetan, identifikatuta zauden foko batzuk, eta bertako hainbat elkarte feministak, peinekin, egin da zaukaten elkarlana, eragiten du ere urte hortan udalean aldaketa dagola eta udal politika aldatzen dela gai honekiko eta egiten dela hain justure erasoak ikusgarri egitearen aldeko apustu bat eta ez ezkutatzearena eta horrek pila batera egiten du. Horra adibidez, lan egiteko modua aldatzeraino, izan ere okeraz banaiz ordura arte edo honen ondotik bintzat aldatu zen zerbait, eta zen normalean, eta oraindik ere Iruñeko udalak egiten du balorazio bat festena, San Ferminak bukatu eta biharamunean egiten du, eta orduan ematen zituen garai batean, erregistratutako sexu erasoen berri datuak eta okerez banaiz urteren batean Samara hori aldatu eta egunero hasi ziren horien berri ematen eta hori ere ikusgarritasuna ematearren izanen zen. Hori da, hori gertatzen da laukoa gobernura iristen danean, 2015ean iristen da, lehenbiziko San Ferminak esango nuke 2016an tokatzen zaizkiola, eta aldaketa nagusia hori da. Zein da desberdintasuna zuk erasoen berri jaien bukaeran ematen baldin baduzu lapurtutako telefonoekin batera eta bildutako zabor kopuruekin batera, edo egunero prentsa aurreko bat egiten baduzu esanez, aizue, bart zuek festantza duenten bitartean guzti hau ere gertatu zen. Oso desberdina da kontzientzia kolektiboan horrek sortzen duen eragina, ezta? Batak eskutatzen du, bat doa, lehen esan dudanez, narratiba patriarkal horretara esanez, hau salbuespen bat bakarrik da detaietxu bat orokorrean oso ondo pasai dugu festak, eta bestea da modu bat esateko bezez violentzia dago gure egunerokotasunean eta gure gauerokotasunean, ezakit existitzen da nitz hori. Bai, besterik gabe esan behar nuen, horrek ere festetan bertan erantzuteko aukera ematen duela, ze jaien ondoren jakindaia noski. Ez dira izorratuko, ez da? Jai izorrante ez hasi gara lehenago, jaiak izorratzeaz, izorratu ez, paseak direnean orduan egin dugu protesta. Bestela, aukera behintzat, bai. Alaxia da, eta horri lotuta, esango nuke ere, nik uste baloratu behar degula, gaur egun, zenbateraino onartu dugun gutxienez, festetan, baldin badago kontzentra bat edo protesta bat, ekitaldia geldiaraztea. Ze hori ere lehen etzen bat ere erresa, esan nahi dute. Pentsatzina, segurenik. Bai, hor jai zorrante erabatekoak izango ginen, ezta? Bai, horrekin behitu lotuan nuen hemen apunte bat jarria Samara, ze, alako kasuek eta memoria, zoritxarrez arlakoekin elikatu izanak ematen digu ahalmen bat, gero, edo behintzat lezio batzuk, ezta? Eta horrela,
subjektu kolektibo bateko kide direnek eraso bat edo bestelako gertakari bat jasan dutenean gogoratuko dute aurretik gertatutakoa, behintzat interpretatuko dute aurretik gertatutako hori jakinda eta albidetzen da beste erantzun bat. Bai. Ba, nik uste dute, historia horretarako dago, ez da, ikasteko eta hobetzeko eta aldarrikatzea, nolabait bizi izandako violentzia guzti horiek ematen dizkigula tresnak ere gerora aurre egiteko eta baita ere transmisio bat garatzeko nolabait. Sanferminetako kasuarekin lotutako garai ezberdinetako testuak aztertu dituzula esan dugu hasieran eta ikertu duzun azken fasea denboran gertuago dugu, izan ere dagoeneko aipatu duzun bezala soilik baietz da baietz legearen onarpena aztertu duzu garai hartan sortutako diskurtsoen edo memoria sozialaren ondorio gisa. Sexu indarkeriarekin eta oro har indarkeria matxistarekin lotuta azken urteetan izandako paradigma aldaketa horretan eragina izan zuen kasu honek beraz, nolabait, baina nola gorpuztu zen lege horretan zehazki. Zen izan zen prozesu hori? Bai, horri interesantea da ikustea, ez? Nola hor dago intertextualidaderen kontu hori, ez? Dala hitz oso potolo bat, asko erabiltzen duguna. Baina eske asko gustatzen zaigu guri komunikazioan eta lenguaiaren mundan intertextualidadez hitz egitea. Kontua zer da, behatzea, edo oso modu argian ikusi daiteke, nola errepikatzen diren hitz batzuk edo egitura batzuk lege horretan gero, ez, nola dauden islatuta aurretik entzun dituguna kalean, ezta? Eta hori ez da kasualidadea, hori da hor nunbait jaso dela protesta hori edo aldarrikapen horiek jaso direla. Eta hori gelditu da materializatuta hainbat tokitan, ez? Bere momentuan paia atera zenean eta lehenbiziko paia izan zenean abusua zela eta ez erasoa eta jendeak kalera atera zen erasoa da ez da abusua eta bar. Karo, horren eukan alde batetikan manifestazioetatik iristen zitzaizkigun mezu guzti horiek neuzkan, baina beste alde batetikan epaileen artean ere izugarrizko eztabaida sortu zen eta 3 epailek argitaratu zuten gutun bat horren kontra. Gainera dira esfera batzuk normalean oso itxiak direnak eta kasu horretan mundu guztiaren ezagutzaren esku gelditu zen hori dena, ezta? Eta gerora, lege erakurtzen baldin badugu, ikusten dugu, hor badagola, hilabete horietan guztietan atera zen material horren zati oso handi bat, ezta? Ez bakarrekan erasoa eta abusua bat etorri zirelako, edo bihurtu zelako delitu bakar bat, nolabait formalki, baizik eta egiten delako ere elaborazio nahiko sakon bat konsentimentuaren ulerkeraren inguruan, eta gure izan zen eztabaidagai oso potolo bat hilabete horietan. Eta, nik uste neurri batean jasotzen dula haserre hori momentu hartan zegona. Kontua zer da, ordura arte mugimendu feministak planteatu zituen eztabaidagai guzti horietan ez zegoela inbeste punitibismoa edo bat ere ez kasu askotan helburua ez zen esatea behar ditugu zigor luzeagoak hauek gehiago apartatzeko, ze gainera bentsat feminismo kritikoenak, ez, baduka lanketa potolo bat egin da kartzelen inguruan, hemen oraindik eta gehiago, sanet badakigu kartzelak, violentzia gehiagozko egiturak direla, eta bergizartea eratzea ulertzen dugun bezala, ez dago inondik inora bermatuta, eta are gutxiago violentzia matxista kasuetan, matxista sartzen dira, eta segurenik matxistago ateratzen dira askotan. Orduan hori ez da irten bidea, hori feminismoak bazekin, edo mugimendu feministaren zati potolo batek ere bai, orduan eztabaida ez zijoan hainbeste hortik urte kopuru gehiago, gutxiago, zigor luzeagoak, zan punitibista nola baita esateko. Arazoa zein zen gizarteren zati handi bat oraindik ez zegoela hor, edo ez zela inoiz hor egon eta ez zegoela asmorik, orduan atera zenean lege hori, ondorio bezala izan zituen bi delitu bat bihurtu zirenez, zigor batzuk murriztu ziren bai, eta orduan horrek sortu zuen izugarrizko haserrea eta amorrua beste sektore batzuetan, askoz txip punitibistagoan zauden sektore batzuetan, eta orduan hoiek berriz lortu zuten lege hori gerora rebajatzea. Hala ere, ondorio honek, lege honen sorrerak erakutsi dezake agian diskurtsoek eta eztabaida kolektiboek askotan uste duguna, baina ondorio ukigarriagoak izan ditzaketela. Bai, ez dut esango mundu ideal bat denik ez, zenon herritarrek mobilizazioaren bidez legeak sortzen dituzten, ez da hori izan. Baina, kasu honetan, identifikatu daitezke horren arrasto batzuk, esango nuke.
Bukatzeko Samara euskaraz ari garagu jakina, baina ingelesez dago plazaratua artikulua, The Social Memory of Sexual Violence, You Touch One, You Touch Us All. Eta pentsatzekoa da, hori hala izanik bermatuagoa ez dute duen Euskal Herriko mugetatik kanpo ere, eta nahi bada baita Espainiako mugetatik kanpo ere, irismen handiagoa izatea, ez dakit. Eta hori hala izanik, behintzat kuriosidadez baizik ez izanik ere, nolako edapena izan zuen auziak orduan eta ondoko urtetan nazioartean, edo auziari buruz hitz egin denen nazioartean nolako izan da kontakizuna? Hau, badugu jakin mina. Hori ez dakite esaten egia esan. Ze nazioarteko zentzu horretan edo estatutik kanpoko argitalpenak ez ditut apenas aztertu. Egon dira, badakite bere momentuan informatu zela bai mobilizazioen inguruan, epaiketari buruzko artikuloren bat ere, Guardian eta Europa mailako argitalpen batzuetan. Eta gero, esango nuke pixkate, imitzu eta ni una menos, Argentinakoaren, pixkate testu inguruan eta, igual aipatu izan dela. Hortik arago ez dakitzen bateraino munduak ezagutzen duen San Ferminetako kasua eta haren ondorena, eta ez dut uste argitalpen akademiko batek ere ekarpen handirik egingo dionik, ze, badakigu hauen irismena, ez dala bereziki handia izaten, segurunik berriak egun baten irakurle gehiago dauzka aldizkari honek baino. Diasporako euskaldunei behintzat gu euskaraz ari garenek, euskaldun horiek, nazioartean diren euskaldun horiek izanen dute saio honi esker gehiago jakitea, guk alaxe sentitu dugu, zuri esker askoz gehiago. Ikasi dugula honekin, Samara Belte, eskerrik asko. Zuei eskerrik asko. Mi esker, Samara, plazera izan da. Eta zuri entzule, eskerrik asko beste behin hori izateagatik, hemendik 2 astera itzuliko gara, solasgai eta solaskide berriekin.